Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez, Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Lorenzo Sarratea izanen da gurekin, badakizue bera Erronkari jatorra izendapeneko lehendakaria dugula, eta berak kontatuko digu pixka bat zertan dabiltzan da zertan ibili diren azken denboraldi honetan. Bigarren atalean Josu Sarobe izanen da gurekin, eta berak batipat Virus del Nilo deituriko eritasun horren inguruan solastuko zaigu, eta baita ere zerrietan ematen den peste portzinaren inguruan, eta azkenik saioari amaiera emateko Kristin Berra Lertxundik, nekazaritza biodinamikoan aditua den emakumeak, kontatuko digu pixka bat nola bizi izan duten azken hilabete hauek, eta pixka bat nola ikusten duen lurra eta natura eta astoren inguruko lotura hori dena. Saioaren hasieran esan dugun bezala, lehenbiziko atal honetan, Lorenzo Sarratearekin gaude, badakizue bera, Erronkari jatorre izendapeneko lehendakaria dugula, eta Lorenzo, gaurkoan hemen zaitugu, Xalo Telebistako platoan, eta pixka bat ez dakite, azken aldian bideokonferentzia segondu ginen, konfinamentu garaia harretan, eta behar bada, iraian ongi sartuak gaude, ez dakit pixka bat, balorazio bat egiteko aukeri baduzu, nola joan den pixka bat zuen jatorri izendapenean, gasna edo gazta denboraldi, ez? Balorazio egiteko orduen azkenean bada denetaik, ez? Ona, txarra eta dudak, ez? Txarra, denei atakatu dagunez, COVID-unek azkenean dena itxi zen, eta kontseilua baintuen plana batzuk eginek, promozio buruz, hori dena bertan bera gelditu ziren. Gero industriak ere behar zuen gasna saldu eta horre dena gelditu zen, ataskatu zen. Aldi berean ere hartzainei ere pixketoi eskatu zen, ez, produzioa eta bajatzeko. Eta orden dena aski beltz ikusten ginuen. Gero, denbora ganda pastuz eta gasna hasile saltzen, eta azkenean gurire esnea dena bildu daugute. Eta aldi hortai uste baino hobekio. Eta orai, dudak hemendik aintzine ze pasatiko den, ez? Zuen jatorri izendapenean ez egit pixko bat noiz hasten zarete hasten dire hartzaiak gasna egiten, noiztik nora luzatzen da moraldia? Normalean azaro erditik hasten da, eta fuertena izaten da otsailetik uztaila bizartean. Eta uztaila aldera uzten da, gasna egiteari, eta hori da ez, pixka bat otsaila hortan, bete-betean zelikan denboraldia, orduntxe, torri zen bapaten COVID-a, eta danak pixkotan kasgo ikipatu zundana, eta duda horiek ez, esne asko bazen, gasna asko egiten altzen, baina pixko bat arauak ez, baldintzak gutxixo ekoizteko ez. Azkenean urte hasi zen ongi ez, igual soera ongi. Gu hartzain bazala azkenean negu ona izan dugu, eta produzioa izan zen momentuet, otsaila erten zutena, eguneko 17 gorago bazaiela ez, produzioa. Gero, sortatu zen hori ez, derrepente aurtengo azkenean sormarkan gasna behar du 4 hilabete ateratzeko orden. Azaroan hasten den gasna egiten, izaten da martxo aldera atratzen da gasna berri. Orden etxizien ate guziek eta hori zentzen kriston, genean, nahasketa urduri jarri ginen denak eta ezagik ginen zealdetara jokatute. Uste dut momentu hortan kalma pixketera izan ginuela denek eta poliki atragera intzinet. Zu kontseilu arautzailean, Erronkarikoan lehendakari zaitugu. Ez dakit pixka bat nola, zenbat personaz osatu duzu kontseilu? Kontseiluan normalean behartu izen 3 hartzai
gero beste hartzai bat gasna egiten duena, eta gero industrialetik 2 persona. Bai. Gero sekretaria bat, eta gero beste 2 persona tortzen die Nafar gobernutik, tekniko bazala. Bai sekretaria eta bai 2 persona hori etortzen diena gobernute horiek baute solaseita dute, mintzatzaldie, baina bozkarik ez dute. Eta momentuntan, bueno, ez du denak betiak ez, azkenean orai gera 3 hartzai eta industrialetik persona, osea, falta dugu bide, falta dugu hartzaina gasna egiten duena eta falta dugu industriatik beste persona bat. Baina, bueno, orai momentuntan gera 4. Bai, hori da, eta bueno, ja zenbat denbora bete duzu eta zenbat urterako izaten da? Normalian, teorian da 4 urte, gero egiedak igual luzetzen da, igual 5 eta orai urte bat pastu ise dugu, urte terdi. Bai. Eta zuei tokatu beharrez, COVID hau justu barren izuetelkean zu lehendakari lanetan, da bueno, azkenean horrela da ez. Bai, bueno, tokatu dut eta jazta, azkenean denei hartatu dako berdin, jauz ez dakik ginen gauzunte buruz, da azkenean, bueno, tokatu dut eta jazta. Bai, hori da, erronkari jatorri izendapena, ezakit jatorri izendapena hontan barruan egoteko, ze baldintza dire du, zeintzukoten aldire? Zeintzu, hasiko era hartzainetai, hartzaina behar du lanain bertako arrazekin. Bai latxa da gehiena, izaten alda ere bai, Rasa Navarra. Baina Rasa Navarra badire buru betzu, baina aski guti. Osea, errandaiteke kasi 100% latxakin behar dela. Gero behar du, esnea behar du ekoizte Nafarroan. Nafarrotik kanpo ez da ekoizten. Hori, eta gero gasna egin behar da erronkari bailaran, esne gordinekin, eta gasnoi egin eta behartu 4 hilabete merkature atraordiko. Hori erie pixket baldintza nagusienago. Gero azkenean erten dugu lehen Nafarroako esnea dela, baina azkenean Nafarroan ikusi behar da, dela erditik goiti, mendia den tokien bai. Bai, eta konkretuki zuen jatorri izendapenean, gure zonalde honetatik ez, bastan bidasoatik bauzue esnea unitz, ardi esnea unitz. Bai, orai nintzen atrebitiko ertera, baina eguneko 60 igual, o gehiago ezpada, hemen bastan bidasoa aldetik gaten da esnea. Orduan gero erronkarin iten da esne horrekin gasna ez. Eta jatorri izendapeneko gasna hori ja ikusi zelikan esnea unitz zela eta ze goera iritsi zen, nondiken ematen dute pixko eta gindua izue. Ez zuten hainbeste esneako iztu, ez dakigu gasna egiteko aukera izanen den da. Hori izan zen pixet erdaraz erten den bazala efekto domino, ez? Izan zen hor industria bat, eta etzen gainera erronkari gazta egiten duena, izan zen industria bat pixke sue piztu zuena, ez? Pixke ebur ikusi zen estutu samarra, eta ja hasi zen hartzainei eta mezue bidaltzen guti hauek produzitzeko eta historio, eta azkenean izan ziren babertzen giletik gantzien industria guzie. Baina, ez da gero, Nafar gobernu eta Eusko Jaurlaritza eta pixet horra hasi ziren ere bai mugitzen eta solasten, eta denen artean, kalma pixka behar du izen, eta azkenean aliatu zen, segitu zuten biltzen esnea. Ikusi zen ere bai, gero pixkete hasi zela, pixkete jendea mugitzen eta historio gasna ere saltzen zela, eta azkenean kompletatu dugu kanpaina. Datuak ez dugu honik, urte bukaeran izin dugu datu finala, baina nola errandatzuten haizten baza 17 gehiago bazela, ez da egite beldur horrengatik o lokesea, orai ibiltzea algera honik gande urte baino gehiago dugu produzioan, 10% baino ez da 17 ez, bai. Baina alare datu garrantzitsuak, goraka da pollita, eta pixo bate behar bada konfinamentu bere izan duzen, garai ure izan duzen okerrena ez, jende igual izan zitekeen etxetik mugitu, edo limitazio handiekin, erosketatzuk egiteko, eta horre ere ez dakite, ate berriak erik ziren, zuek ere internetez ere saldu izan du da gasna edo? Bai, claro, ate berriek gasna zuena etxean behar du bilatu zerbait eta bai, internet bidez eta teknologia berrioken bidez, bai, saldu dela unitz. Hau gertatu zen pixe eta azte zaindu buruz historia ez, orduen
hau gasna auniz saltzen da Ronkalen berian, porque jende auniz mugitzen da ez aldi betara. Orduen, karo, industriara ezagun ohituta salmenta modu egitera. Hoi dena etxizela, pues, behar izan dute beraiek ere pixka bat mugitut bilatu ez, bertze izten bide batzuk, eta nik uste lortu dutela ez. Ez dakit uneko egun esaldiko den, baina, bueno. Bai, desente xamar. Desente xamar. Bai, horretarako aipatzen duzu ere, bueno, kanpainak egiten direla ez, kanpaina publizitarioak, ezagit, kanpaina berririk induzuen azken aldian edo zertan zabiltzate? Bueno, azkenean guk urte asmentan iten dugu urte guziko ez, kanpaina lotzen dugu pixkietoi. Eta jende batzukin hortarako prestatu dienak eta pues, primavera udaberriko kanpaina dena bertan bera utzi zen. Gero maiatza aldera eta bai, pixete pues, Intia eta Nafar Gobernu eta pixeta zizien mugitzen ez, pixeta hoi bertako produktua eta hoi pixete bultzatu nahian eta nik uste kanpaina horrek izan duela efekto polite. Bai. Eta orai pues, urte bukaera aldera pues, baitugu bertze gauz betzu ez, supermerkada handi horietan eta pixke promozionea egiteko eta idea, uste dut inen diela eta hola, poliki. Bai. Bestela jatorri izendapenaren izenak Erronkari jatorri izendapena ja ospe bat hartu, ez, indar bat hartu du, ikusi da azken urtetan iniko lana hor dagoela, ez? Bai, azkenean denominazioak eta IGP eta ongi dazile gauze ematen du dela gastu bet, lan bat, enbalde, ez? Baina justo hor behar da lan hain, ez? Ongi daile gauze hor behar da lan hain, sustrai azkar batzu sortu hor, gero garaia okerra heldu delaik hor nabaritzen da, ez? Induzun lan eta nik uste momentunten, holako marka batek jabadu izena eta zautua da eta horrek ere nik uste hauniz laguntzen den. Bai, zu lehendakari izateaz gain, hartzaile ere bazara, ez? Eta, alde hortatik hartzantza aldetikan, ardietikin, oin denboraldi lasaixo, ez? Bai, horaide lasaiena. Horaide gure oporrako, bai. Aunque, daien euraldiekin igual ez dakit. Gaude pixiet atakatek kanpaketa idortu zaizko harron eta, Hori da, azkenean, etxeko bazka aliketa gehien ezkero, zuentzat etekin gehiago ere, eta ezakit, aurtengo udaberri partea polita bat zijoan, baina idor duie uda eta uda bukaera, ez? Bai, guk arauetan ez dugu hori sobera lotu ez, baina bai saiatzen gara azkenean, bakotxa bere bazkaikin, ez? Aliketa bazka hurbilen itea eta etxetik ite albaleime da hobe. Eta, ez horrentzun mazala, udaberria askiona izan zen, baina gero hasi zen pixeto okertzen eta orai nahiko ez du, mendiek eta arrasle hortu die eta belaietan ere ja ez du jauz eta entzin hortan nintzen uri pixe, ematen zen ja salbatu eginela, baina berriz ere. Oso ongi Lorenzo, ikusten dugu betiko martxan zaudetela lanean, ongi ari zaretela eta ezagit behar badazuri tartek ere bastandikan Erronkari aldera bueltaxka batzuk eta tokatuko zaizu, ez? Ez dago bertan ez ere, baina horrela da, ez? Ez, bertan ez dago, ez preziski, baina, gaten gera, tarteka, bai. Aintzin hortan egin ginen hori, kanpaina bat hango ostatu, ostalaritza horikin, pixka bat, ez? Arat, urbiltzen den jendeai eskaintzeko, ez? Bertago gazna, eta, nik uste jendea neko konten gelitu den, eta... Eta konturatzeko berriz ere gainean dugu ez, denboraldi berria ez, pasatzen dira gudu hilabeteak ez? Bai, gure kasuen denboraldi berrie, esnia bai ez, guaziko ere izten, baina gazna berria atrako da martxo erdire, hola. Baina, azaro aldera ipatu duzu ez, bol jasten zaretela jaizten dola? Bai, badi hartzeniak azaroan jasten dienak eta aunque orai tendentzia pitxet ikusten dut dela pitxet berando esoa hastia. Bai, pitxet urtaile, otxaila nola hastia. Tendentzia pitxet hola ikusten da, bai. Bada gero nahiko denbora jaizteko eta... Bai, eta gero, udaberri hon bat iten badute hor azkenean belaieko bazkaekin azkenean manejo errexo da, gasto guti dutuzu eta produzioa hobia gainera. Bai, hori da. Dana kontuten hartu behar da eta, oso ongi, Lorenzo, eskerrak eman, Erronkari jatorri izendapeneko lehendakaria zaren hortan dartzai bezala ere zure ikuspegi emateagatik egoeraren aurrean eta baita ere nola duien jatorri izendapena. Eta, hor diren pilaka gasna edo gazta horiedanak saltzen diren
eta denboraldi berriari ere indartxu hartzen diozuen, ez? Bai, aber ala den. Venga, Bale, eskerrik asko ongi izan. Aio. Josu Sarobe, Nafar gobernuko albaiteruarekin gaude oraingoan, eta Josu, guztion hautan badakigu, azken hilabetetan zer dugun, pandemia famatu hau, zer esan ematen ari duena, COVID-19, baina azkenean zuek haziendaki indalanean ibiltzen zaretenak, badire beste virus batzuk, eta horietako bat, virus del Nilo, jendeak aditu izanen du telebistan edo prentsan irakurri izanen du, badirudi bere ondorioak izaten ari dituela eta arriskutsua dela ez bakarrik haziendan, animalitan, baizik eta baita ere personatan, ez, Josu? Bai, eritasun hau flavivirus batek eragiten du, eta eritasun bat moskiton bitartez xoritatik hartzen txustela virusak, moskituak, eta atxikitzen aldutelaik gizaseme jendei edo zaldei sortzen dute meningitis bat eta batzutan hil. Ez da normalen letalidad baja izaten du eritasun momentuz 3 lagun aski hil dire Andaluzien, zaldia gutxi gora bera badire 60 bat zaldia eritasuna konformatuta dagoela, eta hasieran Andaluzian zegoen bakarrikan, baina ja diagnostikatu dire kasu bakarren bat Katalunian eta Extremadura alde hortan. Ez dakite, leheno ere ez da virus berri izanen ez, eritasuna, edo leheno bazen, edo ez zen gehiago zen kanpoan? Ez, hau zen, sortu zen, hau Afrikan sortu zen, asmatu zen, harpatu zen Afrikan, baina adibidez 2000 urtean, zo baten, uste du, Nueva Yorken edo, eraman zituzten hazienda Afrikatikan Ameriketara, 2000 lehenbiziko urtearen, eta edatu zen, por ejemplo, adibidez, Ameriketatik. Orduan da virus bat, moskituak edatzen aldutena, eta jotzen aldena batez ere, jendei eta zaldiei. Gero, por ejemplo, ez dago arriskurik, gu zaldi batzuen ondun balien bagaude edo zaldi mugitzegatikan zen, bai jendea, nola zaldiek dire fondo esako. Erran nahi du horrek, gu virusa hartzen dugula, edo zaldi bezala, hartzen dugula virusa, bino virusa meningitisa sortzen aldigu, bino gero ez da reproduzitzen hain bertze persona bati edo bertze animali bati kutsatzeko. Hegaztietan bai, hegaztietan reproduzitzen da nahiko, eta hortik hartzen baldin badu virusa moskituak, bai edatzen aldu bertze espezietara. Bino ez zaldietan, ez jendetan, ez da edatuko, orduan ez da arriskurik zaldi batzuen onduan egoteagatik, edo zaldi batzu muitzeagatik, edo jendea muitzeagatik. Arriskua dago xorietan, hegaztietan eta moskitotan. Orduan dire gero meningitisa sortzen du, eguneko 20 kasutan, normalen harinak izaten dire, ez da sintomaik ere, baina gero adineko jendea eta hiltzen alda. Eta zaldietan ere bai, izaten aldire batzu, baita ere hiltzen aldire. Hor bat dire sintomak. Hor nola atzematen da bat epat, sintomengatik nola jakiten da, izaten aldera kasu bat? Bai, normalen sintomengatikan jendean dire meningitisen sintomak eta zaldietan ere meningitisen sintomak, orduan izaten da zaldia tontatu bezala, normalean apoiatzen du burua pareta baten kontra, dardarka hasten alda, eta batzutan normalean tratatzen alda sintomatikaki, sintomaen kontra, baina gu zaldietan adibidez hor puntu bat irabazten du albaiteroak, ze zaldietan badugu txertua, enkanbio jenden dako ez da txerturik. Eta eritasun hori, azkenin ni pentsatzen dugu tarteka ikentugu zaldien analizisek eta tarteka ateratzen zaigu zaldi bakarren bat pasatu duela gaitza. Erten duguna, badu immunidadea nahiko luzea, baita ere txertua badago, baina kasu honetan, harpatu dire kasu gehiago Andaluzien, eta gero edatuko da, baina pentsatzen dut, hemen edatu izan dela peninsula guzien, eta urte batzuk gehiago dugutio, agertuko dira kasu. Bai, eta ez egitzen neurri hartzen diren kasu honetan, preventiboki txertuak eman zaldi guztieri, edo ez, zer abaki hartzen dire? Ez, adibidez, zaldiek, por ejemplo, gure kasuan, albaiteroen kasuan, gu txertatzen dugu gure zaldiek, nahi balin badugu, protegitu zaldi hori. Moitzeko denborean, adibidez, kuadra baten agertzen balin bada zaldi bat eritasun horrekin, bertze gaineko zaldia muitzen aldire, eta inkluso zaldi hori bera muitzen alda tranquilamente, zen naiztun erraten duguna, zaldi horrek ez du arriskurik. Arriskua dute, baina zaldian diagnostikatzea, prebenitzen aldigu, eta erraten aldigu, zona hortan badela virus hori eta jendetara pasatzen aldela.
Eta gero tentzuna, baloreko zaldia batez ere, txertoa ez da merke ere, txertatzen dugu, por si acaso kusten balin badu, edatzen aldela, gure zaldia ez eritzeko. Orduan, txertu emateren ardura edo erabakia norberak hartzen du, eta koste baita. Bai. Hori da. Behintzat hori ez izatekin kutsatzeko arrisko hori horrela erabakia da. Gu ez dugu bertziak zaldik, por ejemplo, batzutan, bertze eritasun batzutan, ateratzen balin badire positibok, anemiarekin bezala, igual obligatzen aldugu hiltzea zaldiek, edo kuadra bat immobilizatzea, ez ateratzen bat zaigu zaldi bat positibo, begiratuko hau ginen ingurun, abet nola badiren gehiago, eta batez ere, abisatzeagatik jendea, atento egoteko, nahi balin txertatu edo... Bai. Eta, zaldietatik zerritara pasatuaz ere, espalditxo horra ditzen duen gaitza, peste porzina hori deitzen dena, ze bilakera izaten ari duen, edo nun dagoen momentuan? Genekion gutxi gora bera, Polonia talde erdi horietan beti badela eritasun hori, batez ere granja txikitan eta basurdetan, eta hoin berriki harpatu dute basurde bat Alemanian bertan, barnean, eta ja pixkatu ustelduta zagon, hasi que seinalea da, horrek ez da etzen atzokoa, baizik eta igualia aste batzuk zeramazkin hila eta eritasun horrekin. Orduan, eragin sanitarioen aldetikan, gauza daude lehen bezala eritasunan dago, eta kusten dugu basuretatik pasatzen dela, eta zaila da zerri granja handietara pasatzea. Bino, eragina ekonomikoa izaten alda, ise fuertego, zeren, Alemania du Europako handiena zerrietan, eguneko 22 produzitzen du, Espainiak adibidez eguneko 20, eta, izten balin behizkiote fronterak Alemaniari, orduan kaltea handia izango zen, ze, logikamente, adibidez, hornitzen da Holandako eta Dinamarkako xerrikume handiz joaten dire Alemaniara. Alemaniak eritasune deklaratzekin ez du salida 3. herrialdetara. Orduan utziko zuen xerrikumeak izentzetik, xerrikumeak bajatuko zuen prezioa. Eragin ekonomikoa izaten alda sanitario baino gehiago. Inikan ez dakigu zer eragina izan zen, da aste bateko afera. Baina, vigilatzen ibili beharko gara eta ze pasten. Orduan, alare Alemanin den bitarten, kalte ekonomikoa izaten aldu, baina kaos bat izango zen, desastre bat, bertan ez, arrautu ezkero peste hori ez, hemengo ikuio handi batean, edo orduan bai ez. Momentuz gainera konsideratzen da eritasune daudela basurdetan, basurde eta zerri bi espezie diferentia dire, alde batetik demostratzen du, basurde kontrolatzea zaila da, hauniz badire, eta zaila da, teskin guztietan sartzen dire azken finean, eta bertzatik, badakigu zerri granja handietara ez dela zaila da sartzea, neurri gorrak zorrotza patzen txuzte, eta printzipio zaila da izten hartzen duguna, eragina ekonomikoa izaten alda, ez dakigu uniken nola. Badakigu zonalden ere, zaletasun handia badagoela izera basurdetara, basurde asko omen da, asko hiltze omen dituzte, eta beti da arriskoa ez, basurde horietan ere peste porzinarekin kutsatua izateko arrisko hori beti dago ez. Hortaz, bardagin, pixota analitika bat ez, o azterketa bat. Hemen arrisku gehiago dugu edo hauieski eritasunarekin, peste porzinarekin baino, zen peste porzina adibidez Belgikakoa angelditu zen, Alemanak pentsatzen dut animaleko kontrolak haituztela egiten inguru horietan, 50 kilometro inguru horietan nahi dira. Eta, basuretatik handik unataino aietzea zaila da, eta mantxo utzi ezkero, aiatuko zen. Pentsatzen neurrik hartuko direla eta aislatuko dela, eta hemen, beldur gehiago dugu basurdekin batez ere hauieskikin, eta gero baita ere, jendendako jateko denborean, trikina famoso hori, beti urtero analizatu behar direnak, eta batzuk egiten dutena, beste batzuk ez. Eta hemen batez ere momentuz kezka handiago dugu hauieski eta trikina badela ere. Eta, garantzitsua da ez, pixko bat egitea azterketa horiek, segurtasun bat izateko ez jaten dugun produktu horretan. Eta peste porzina jetzen zaion herrialderi da problema handia da, izaten da. Momentuz ez dago txerturik horren kontra, haidire behiratzen eta pentsatzut horbil daudela, baina oiniken ez da lietu. Hori da, ikusiko dugu ze bilakera izaten duen, Niloko virus honek, baita ere peste porzinak, eta aurrera xo berez ere izango dugu ekarken egoteko aukera eta komendatuko diguzu nola dagoen gai hau edo ze gai berriak diren.
Eskerrik asko, Josu. Bai, zuei, bai. Beste bat arte. Bai, arte, bai. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Azken atal honetan, Kristine Beherra Lertxunderekin gaude, askorentzat aurpegi ezaguna, bera, esperientzia handiko emakumea eta nekazaritza biodinamikoan ere urtetan lanean dabilena eta asko dakiena. Kristine, hementxe gaudez, irai arraro batean, udagiruan, eta pixo dezagit kontaktu zuzena duzuzuk lurrarekin, nekazarita beltzainekin, eta batean badakigu udaberri, uda partea garrantzitsua izaten da, batipat gero uztak biltzeko tenore altzen delakoz, baina urtengo sasoia arraroa, benetan arraroa, hasi zenetik ja pandemia agertu zenetik, konfinamentua behartu zutenetik eta limitazio guztiak jarri zituztenetik. Ezak pixka bat ze balorazio egiten duzu, nola joan da pixka bat, azkenean badakigu hirietan bizi den jendea, geroz eta garrantzi gehiago ari zela ematen lurrari, lurra lantzeari, herrietara berritzea bueltatzeari, eta baita ere, azkenean norberak posible zuen einean etxeko uztarekin zer jateko asmoa edo aukera baldimazun, hobekiogu. Eta are gehiago, ekologikoan jateari, eta gizartean ikusten zen eraldaketa bat, berriz ere bueltatzen ari ginela lehengora eta naturak ematen duenara, ez? Eta urtengo urte batean dena pixka bat aldatu da, edo ez dakit ze balorazio egiten duzu pixka bat Kristine nola joan den udaberri udapartea? Izan du da oso latza. Hori behin ez genu amestu, ikusi, sufritu, oso latza eta jarraitzen da eta jarraituko da. Urteak, ez pensa, hilabete batzuk izango dira, baize urteak. Orduan, gu irauteko prestatzen nahi gara. Eta ni printzipioz nekazaritza puntutikan ikusten dut hasi behar geha berriz soroak lantzen. Eta orain da gara ja. Irailan hasten geha goldea pasa eta ongarritu, orain ongarritu behar da. Iparralden geratzen da oraindik hitzak, gorotzila, da azaroa eta irailatikan hasten da. Eta datorren urtia ereiteko. Hasiko geha prestatzen lehengo erara. Gure elikadura guk sortzen, subiratasuna. Bestela, menpekatasunean gaude eta edozen momentuan mozten badute bidea, gu jabea geha eta behintzat irauteko modun naturatikan badegu. Gero beste aldetikan, hiritan ere usteet konbeni da, txatxiki batzuk edo beti daude bastearrak bidatzeko, gaur egunean ni usteet gehiago beharra dagoenalako eta animatu. Gainera biodinamiko bidez ekoizten, ez dugu zer erosi behar, ezerrez. Bakarri behar dugu ezagutza. Natura ematen zaigu behar dugu guztia, eta ez dugu ezer erosi behar. Hori bai, garrantzia eman behar da gure usta, bereiztea atzilak, saikatu eta gorde, eta banatu lagun artean. Orduan, baita ere, beste herritan gertatu da azilaren eskasia, eta egondu dira eskatzen, gu eman genuen hazi batzuk, eskatu zutenako Hego Ameriketan. Eta zen, utxe zuten banatzea. Eta, klaro, banaketapean gaude bitartean, ez geha jabe. Orduan, konbeni da, gure jabetza lantzea, eta baita hiritan, baserritan posible dugu usta handitzea eta gordetzea aleak gehienetan, lekariak, artoa, garia, arroza herriberan adibidez, eta hori dena joan biltzen, gure seguritateko, eta hiritan ere gauza bera, erosi ekoizleri zuzenki,
eta Nafarroan gainera daude ekoizle bikainak ekologikotan. Ez da garestiago beste elikadura baino, zergatik elikatzen du 160 gehiago, orduan garbi dago, ze desberdintasuna erraldoia dago, eta animo eta iraun behar geha, eta hori da bidea. Bai, lurra ere, azkenean zuen ikuspegia da, azkenean nekazaritza biodinamikoan ere, lurrarekin bat egin behar dela, ez? Azkenean, tenoren arabera, ilargiren arabera, pixka bat guztia kontutan izan da, aurrera segi, ez? Ez dezatela beste martxa batzuk, eguneroko martxa aldatu, ez? Pixka bat naturarekin bizi eta lan egin, ez? Bai, kontutan hartu behar geha kosmosen, gertatzen ari dana, eta gurekin harremanean gaude. Osea, adibidez, urtarrila 21, urtarrila pasata, ondu da konjunzio bat. Konjunzio bat da astronomia. Konjunzio da ikartzen dianean planetak konstelazio baten aurrian. Bildutak, garai momentu berdinean, ez? Eta hori gertatu da urtarrilan. Orduan, 21 uste izan zen, baina joan ziren elkartzen, pixkana, eta gero, hor aurrian, ez? Hori ikertuta dago, eta Gerra Mundialak beti sortu dira olako elkarketak, konjunzio baten aurrian, eta da natura bera daukan sistema edo berritzeko. Ustela dagona, azaldu eta berritu. Naturaren ritmo bat. Orduan gu konektatua gaude eta landareak ere bai. Eta ja daramagu bideodinamikaren bidez, landaren bidez bide hori lantzen, eta gehiago ezagutzen da eraginak eta loturak, eta beti eraikita dago bizitza guztia da harremanaren bidez, hartu emanaren bidez. Eta hartu emana izateko beti behar da nire ni errekonozitu, askotan kosta iten zaigu, kosta iten zaigu ona iten deguna, onartzea. Eta bestien nia, baita ere ezagutu. Baina dagonian egoerakoen bezala, beste nia izkutatzen da, eta agertzen da ego bat, baina nia ez dago harremana. Ez dago, haustura dago, amildegi bat dago. Orduan, berririk tokatzen zaigu orain harremantzen gure artean, eta oso garrantzizkoa da senideak ere babestea aurrak, nerabeak, gazteak, eta familitikan gertu mantentzea, eta agintzen badute ere ezin da sartu eremu batzutan eskola bezala. Jakin aurrak gure aurra dira. Orduan, jakinin behar dugu horretaz defenditzea ere bai. Beti aurrak eta gazteak eta nebarabeak jakin behar dute gu gertu gaude. Eta beraiek bitartean ikasiko dute gurekin elkarrik naturatikan irautea. Eta hori izango da heziketa aberatzena. Hor ikasten da behar dan guztia bizitzatarako. Aurra olakoak, hasitakoak ikusten dira, 30 urte daukatenian, 25, 26, 20, ze garatua daude eta ze argitasuna, ez? Orduan, ez dugu bildurri izan behar pentsatzen, eske behar dugu irakasle bat, behar dugu baten bat, ez, gu gea gai, Bai, eta hortaz garrantzitsua da ez, aurrakin baratzera joatea, lurra lantzea, ez autu ezatela hurbildikan, zer den, jatera ematen duna azkenean, ez? Dudigabe, ez da jatera bakarri, baizi jakinduria. Zeratik, ikasten da bizitza bera, bizitzaren zikloa nolakoa dan, ez gaude hemen isolaturik mundun, baizik izarrak hor daude, berriz hasten geha harremantzen, eguna, gaua, hotza, berua, noiz, garaiak, noiz erein, noiz bildu, noiz alkatu.
hori dena jakinduria sakona. Hortikan ulertzen da beste guztia, ja erreferente hori izan da. Uzta bilketa aldetikan nolako denboraldia izan du da bestela, pixka bat, hortengoan? Bueno, guk etxian egia esan, ez da txarra izan, gure etxian, esan bezala, ulen gurtian izan duzen hobia, baina, bueno, badego denetatik. Ez dugu nabaritu okerrera, ez dugu nabaritu. Oraintxe bertan adibidez, Belaso aldetikan, pues bai. Belaso aldetikan belaia daude idorrak, eta bueno, hori ja gertatzen nahi dana aroarekin, ez? Bai, beste mai inguru baterako emango luke gai horrek ere, idorteren gaien nondik heldu den idorte hori. Bai, ikusten da ekaitza badaude ontxe bertan, gaur dago kuadratura bat normalian hemen egoten da euri jaiten, hemendik 2 edo 3 egun badaude beste bat, eta 3 daude orain 15 aldi hontan. Eta dugu hemen bat, da gaur, bihar. Urrengoa daukagu larun batean, eta urrengoan daukagu datorren astean astelenean. Baina ditugun beharko leken ekaitza izatea. Baina hor daude geldirik ezin pasa. Eta hori ikusten nahi gara. Bai. Saiatuko gehala ere, aldan guztia itea gauzatzea, baina... Bai, badakigu naturak emateko behar duela ere gura, ez? Eta iturria moztema diote, ez da... Hori garbi dago, hori bakigu oso ongi. Beste gauza bada, gaur egunean dago teknologia gauza askotarako eta hortarako ere bai. Eta esan nahi dut, ez pasatzeko ekaitzak, badago, eta erabiltzen da, hori badago. Garbi dago ez, azkenean hurbiletik aur gazte guztikin bate inazin bar dela landu, natura landu eta naturekin kontaktuan izan, eta naturak erakusten du azkenean gauza asko beste lekuetan ez den ikasten ez. Da bide zuzenena, Horre, adibidez, oaintxe bertan, sartuko gea, hemendik 2 egun, 3, sartuko gea ja ilargia eta eguzkia egongo dira da 19an, 17an barkatu, 16an, bilek Birgo aurrian. Orduan, zer esan nahi du hori? Egongo dira bilek, itxun pizkat, sartzen da eguzkia, gero, bilek egongo dira 17, 18 eta 19an. Aldatzen da, ja orain arte ehundu gea Leo aurrian eta orain Birgo aurrian. Freskura gehiago izango dugu, hasteko, eta sustraia lantzeko garaia. Adibidez, tipul gorrilla, urtean zehar, ez dago egun hoberenak, haue baino ereiteko. Eta hori joaten geha ikasten, ze lotura dago, kosmos eta bizitza, oso aberatsa da. Eta erremedio bezala ere bai, erremedio prestatzekotan, gauza bera, beti kontutan hartu, ze landarea landun behar dugu, edo ze gaixotasuna, eta astroerekin lantzen dugu ze eguna da egokia hori prestatzeko. Orain adibidez, sasiak kentzeko, posible dugu, ja bukatzen nahi da epea. Azkena da bihar, azken eguna. Dago ilargia eta eguzkia Leo aurrian. Orduan, posible dugu masustar biltzea, zuko kentzea, idorra utzi eta erre. Egur pixkatekin, geho, errautxa hori bildu eta zazila nahi ez degun tokilan banatu. Orduan, mesua ematen dugu, natura esaten dugu. Hemen zazila esaten du horren bidez, mesua da, hemen zazilak ez da toki egokia jaiotzeko. Horren bidez. Orduan, badego erremedio oso interesgarria.
Adibidez, baita ere oraintxe bertan kukusuak udaran ugaritzen dira, ez da? Eta zakurrak, katuak edo hazienda dontokin ugaritzen da. Etxe zaharretan, astamenta bildu. Litro bat alkohol hartu, astamenta preto sartu, utzi 20 egun. 20 egun pasan ondoren, iragazi, eta hosto horiek ez bota, oia azpian utzi, indarra daukate baindik. Eta lortu dugu prestaketa, nahasten da, zati bat prestaketa eta 4 zati ur. Baina batzuk esango dute, zergatako ur, zuzenian bota indartsuago. Ez da horrela. Ura dauka memoria. Eta jakinduri horiek guztiak, gure aurrak ikasten dute. Ikasten dute biokimika, ikasten dute meteorologia, ikasten dute denetatik. Orduan, ez da indartsuagoa, zergatik nor dauka memoria? Ura. Orduan, 4 zati ur, gehi zati bat prestaketarena, ondo nasi, eta hori pulverizatu, abereari etxean. Ez dezu kukusuk ikusiko. Hasi behar da, udaberrin, maiatzean edo. Eta olako modutan ikasten dira gauzan pilo bat. Ikusten duzu, azkenean, kistinek haunitz badaki, orduak ongo gineatik edo on gaitezke berarekin, aditzen da bere azalpenak ere kontutan hartzen. Gaurkoan limitatu dugu denbora ere, jakin ez du dakizun guztori dena ere, azkenean irratiaren bidea zabaltzen ari zara ere, eta beti ere badire liburuak ere, merkatu ere lagungarri direna jendearentzat ikasteko eta interesadunarentzat, ez? Bai, editorial Rudolf Steiner, adibidez. Da Madriden dago, Gipuzkoa kalean, ez naiz goratzen izena, zenbakia, hemen ongo da, baina hor daukate liburu pilo bat olakoak eta beste argitaletxean ere bai. Mira, da Gipuzkoa kalea 11, Madrid. Eta hor dago liburu oso interesgarriak, baita ere beste argitaletxea badaude ere bai. Eta ni usteet penagarria da unibertsitateetan eta holako gauzak baztertua igotea jakinduria honek, baina, gure eskutan dago zabaltzea, gure eskutan dago horrea joatea, eskuratzea, lantzea, eskura daukago. Eta hori da, azkenean norberak ikasten duen hori, barrenin geratzen da eta bizitza osorako. Bogoz ongi Kristine, eskerrak eman gurekin izateagatik, nekazaritza biodinamikaren inguruan gehiago erakusteagatik, eta holaxe, nola joaten den udazken partea, eta badakigu azkenean ez, bizian borrokatu behar dela gauza haunitzeri aurre egiteko, eta garrantzitsuena beti ere familia dela ez, ondoko lagunak eta naturarekin gozatzea eta lan egitea. Eskerrik asko Kristine eta beste bat arte. Mila esker zuei ere. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman ez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.